espera polita da eta. 2012an, Iruñako kartzela eraitsi zuten. Iruñako kartzela jakina denez, izan da intsumisioaren mugimenduari dagokionez, oso toki berezia, besteak beste, momentu jakin batean preso asko jaso zituelako. Euskal Herrian, Euskal Herri guztian preso zeuden presoen ez dago altzen minutu ditu dira mabos, edo dago... Iruñan konzentratu baitzen, hain zuzen ere, plantoren estrategia. Plantoren estrategia esan nahi da, estatuak indultuak eman zizkiola jendeari, kartzelan ez sartzeko aukera, eta hauek kartzela nahita sartzeko aukera egin zutela, etxatzen zutelako modu horretan estatuari presioa handiagoa egin zutela, eta izan ere horrela gartzen zen. Bueno, paretesi hori eginda, 2012an, Iruñako kartzela, botatzela joan zirenean, Iruñan egondako hainbat preso insumisok erabaki zuten sartzea kartzelara eta grabatzea hainbat irudi. Grabatzea hainbat irudi, ba, esate baterako, ba, beraien patio duak gogoratuz, ez da, batera sartu zian, eta batera bestera hasi zian, kartzelan zeudenean bezala, ba, batera eta bestea paseoak emanez, edo baitare, bai ez, sartu ziren behien zigetan sartu, eta, bueno, ba, baitere, beraiek gatibu egondako toki hori berriro bisitatzea, baina askatasun egora batean, ez? Eta testigantza hori guztia jaso zuten, handik atera ziren, kartzela bote egin zuten, eta intsumisoek zarkoaten sentimendu gazi gozo bat. Alea debik, kartzelak apurtu, esan izatzen beti intsumisoek mugimenduak, eta beraz, albiztu hama zen, baina bestalde batetik, gelitzen zitzaien nola ditere, lekuko garrantzitsu bat galdu izanaren sensazioa, ez da? Kartzelak gauza asko ikusi zituen, mundu abstraktu batez, noski, metafisiko batez, gauza asko ikusi zituen, eta kartzela hori bertan behera ere iztea, ba, behentzago pena bat zen, ez? Orduan, hor hasi ziren egun hartako irudiekin zerbait egiteko asmoz, zer egin dezakegu honekin, hau zabaldu, ez zabaldu, sare sozialak, ez sare sozialak, pixka, horrela hasi ziren duda egiten, eta hor, Gizka Aranburenek, pelikulako protagonista bat izango denak, esan zuen, bueno, dituko dugun alde agar hori, eta alde agarrok, ba, bueno, berak esan bezala, irudi horrekin zer egin daitekeen, zer egin dezakeen berak, eta horrela esatu dintzen, nino proiektu.